Kaixo, nere super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Gaurkoan, hitzein nahi dizuet, seguraski, goizala berandu, zuen seme-alabei gertatuko zaien edo jada gertatu zaien egoera batzuekin. Hau da, pertsonen batek mina eman edo zerbait txarra egin bere kontra, bai? Baina, nik esango dizut, ez kezkatu, dena bueltatzen da, hau da. Zure kontra jardun zuen pertsona horrek goizala berandu buelta jasoko du. Bizitza jarriko die antzeko egoeran. Seguraski laguntza beharko dute edo zurea, edo besteren batena, eta beraien harrotasuna irentsi beharko dute. Zesan nahi dut, zu zentratu zugan, albada badakitzaia dela ez hartu pertsonalki, pertsona horrek egin zizun ura, zergatik, ze arazoa berak du, bere barrua gaizki kudeatuta dauka, eta besteen kontra joaten da, ez dulako beste errekurtsorik. Beraz, zu lasai, zu zure egin, egoeratik hoberen atera, eta indartu. Ze azkenean pertsona bakoitzak jasotzen du ere egiten duena. Ados? Espero dut etortzea 26an dudan online doako tailerrean. Bai, gurasoentzako da, eta horritzen ditugu gehien keskatzen dizueten gaietaz. Venga, bialdunazu mezua apuntatu zaite eta 26an egongo gea.